at the store. Yeah, okay. I think we should, yeah, okay. So you can do that up there? Oh. Buenas tardes. Good afternoon. Arratsaldeon, ongi etorri berrirore azkenengo osoko bilkura honetara. Bilkura honetan saiatuko gara soka muturrak nolabait lotzen. Ne Kristin Young naiz eta Australiako hiri eta komunitate lagunkoien saretik nator. Mendebaldeko Australian gaude eta sareko bazkideak gara. Gure komunitate batzuk ere kideak dira, udalerri batzuk badaude kide izan gabe, marko honen zati batzuk behintzat erabiltzen dituztenak. Urte asko daramatzat gainera, ibilbide honetan, nire udalerrian hasi nintzenean, bi udalerri besterik ez zeuden Australia osoan sare honetan, edo hobeto esan da Omeren proiektu pilotuan, 2006-2007 bitartean. Eta benetan ikusgarria da, zenbat pertsona dauden hemen, bertan garai hartan egon ginenak. Izan ere, proiektu pilotu horrek erakutsi zigun nolako inpaktu auki genezaken. Ni garai hartan 40 urte asko nituen, eta gaur adineko pertsona bat naiz. Beraz, oso interesgarria da hemen egotea. Ni bezalako pertsonai buruz, esperientzia desberdina da, ongi dago. Ni ere ari bai naiz zahartzen eta gustatzen zait ikustea mundu honetan oraindik ongi etorria naizela. Askotan ez digutelako kasurik egiten adinkeriaren eraginez. Mendebaldeko Australiako hiriek, hemen aipatu diren beste hirien antzeko ezaugarriak ditugu, erronka antzeko semarrak eta erronka geografiko bat ere bai. Herrialde bat izango bagina, 16. herrialderik handienetakoa izango ginen, baina 3 milioi biztanle besterik ez ditu, horrek esan nahi du dentsitate oso txikia daukagula. Gehienak hiriburuan bizi gara, baina udalerri eta herriska asko dauzkagu, urrutiko tokietan, zainetan jende asko bizi den, jatorrizko herrietakoak. Mengo izena aipatu diren arazoetako batzuk, batez ere Espainia landa eremuko Espainiako herrietako arazoak, guren oso berdintsuak dira eta pozgarria da ikustea markoak funtzionatzen duela herri eta herriska txiki horietan. Hasierako diskurtsoan esan zen zahartzea aukera bat izan daitekeela eta ez arazo bat. Eta nik uste dut hemen gauden guztiok bat etorri gaitezkela ideia horrekin. Izan ere, honekin guztiarekin konektatu egiten gara, maila globalean batetik, baina baita gure komunitateekin ere. Lan berezi xamarra dela esango nuke egiten duguna. Zeren gaur egun asko begiratzen diegu banatzen gaituzten gauzei, baina marko hau erabilita ikusten dugu posible dela bat egitea eta balioak eta helburuak partekatzea baita hizkuntza desberdinak hitz egin da ere. Izan ere,
hizkera berbera erabiltzen baitugu gizarte eta hiri lagunkoiei buruz hitz egiten dugunean. Eta hori zoragarria da mundu banatu honetan. Jarraitu beharreko eredu bat iruditzen zait. Bestalde, atzera begira jarrita, esango nuke lanean daramatzadan 20 urte hauetan begiratuta, konturatzen naiz, harro egoteko moduko arrazoia dauzkagula, hainbat hiri sartu dira, hainbat komunitate sartu dira 20 urte hauetan sarean. Horregatik etorkizunen oraindik gauza hobeak lortu ditzakegu. Eta oso pozgarria da ikustea hegoalde globaleko herrialdeak ez direla edo ez garela atzean uzten ari. Paul McGarryrekin lan egin izan dut, kongresu hau prestatzeko, ordura arte Zoomez bakarrik ezagutzen genuen elkar, eta pozgarri izan da niretzat berarekin partekatzea osoko bilkura honen antolaketa. Hitza ematen diot. Eskerrik asko, Kristin eta bioi eskatu zigutenean bilkura hau zuzentzea, pentsatu genuen oso garrantzitsuak izango ginela, azkenengo bilkura izango zelako, eta bi pertsona klasiko izango ginen, agur esateko, ekitaldi guztiari. Orduan ore handia sentitu genuen. Tira, eskatu digute pixka bat laburtzeko, 3-4 egun hauetan gertatu den guztia, eta, ezer baino lehenago neure burua aurkeztu beharko nuke, egia da. Paul McGarry naiz, Manchesterreko, edo Manchester handia ditzen dugun horretan lan egiten dugu, zahartze kontuetan, eta benetan lantalde zoragarri bat zuzentzen dut. Bertan, Manchester handian, gutxi gora bera, 3.000 langile dauzkagu. Nikolak lehenago aipatu du nolako lanak egiten ditugun eta nolako jarduerak bultzatzen ditugun, horregatik ez dut horretaz zer esango berriro. Baina atzera begiratuta 35 urte nituen hain zuzen ere Manchesterko udalerako lehen ekintza plana idatzi nuenean, adinekoi buruz, eta zertaz hitz egiten zen gara hartan? Garraioaz, etxe bizitzaz, adinkeriaz. Gauza ezagunak ez denontzat. Politikariak ez dirudi oso lan ona egiten dutenik, 30 urte pasatu direlako eta gai berberak ari garelako lantzen. Baina, tira, gai berberak dira, egia da, baina egoera desberdinean bizi gara gaur egun. Esan behar daukat, Manchesterko udala izan zela sare globaleko lehen 12 kidetako bat. Eta esan behar dut oso ondo pasatu duela lan hau egiten. Benetan, azken batean, gauza berriak asmatzen ari gara, bidea guk geuk urratu dugu, asmatzen ari gara berrikuntzarekin, gauza berriak pentsatuz. Baten batek aste honetan esan zidan, mugimendu honetan ez dago ego handiegirik, eta hori ez da oso normala izaten. Eragile desberdinekin lan egiten duzunean, batzuetan ego oso handiekin topo egiten duzu. Baina egia da, mugimendu honetan dauden egoak ez dira oso handiak, eta horri esker, sareak hobeto funtzionatzen duela esango nuke. Bi kontu. Niri asko gustatu zait, hemen egonda, aste honetan zehar, asko gustatu zait ikustea aspaldiko lagun batzuk, eta baita lagun berriak ezagutzea eta beraiekin hitz egitea. Oso lan zoragarria egiten ari dira, eta konfiantza handia daukat benetan. Erreleboa emango diogula oso talde adimentsu bati, oso ondo prestatuta dagoen pertsona talde bati, hain zuzen ere.
Beraz, nahiko baikorra naiz. Eta badago beste kontu bat, eta da halako paradoxa bat, edo halako ironia bat dagoela egiten dugun horretan. Askotan bakarkako lana izaten da gurea. Lan egingo dugu noski udaletxe batean, bulego batean, o unibertsitatean, eta batzuetan, bi besterik ez gara, edo lanaldi erdia besterik ez dugu egiten, eta deskonektatuta sentitzen gara beste pertsonetatik. Gure departamentuak txikiak izaten direlako, eta honelako ekitaldi handiak daudenean aukera izaten dugu, hain zuzen ere gauza berbera egiten ari diren pertsona batzuk ezagutzeko. Nolabait, jaiotzeko momentuan banatu gaituzten bikiak izango bagina bezala sentitzen naiz, bai? Gero topatzen dituzu zure biki horiek eta ikusten duzu antzeko gauzak egiten ari zaretela edo garela munduko leku desberdinetan. Egia da, erronka estrategiko oso garrantzitsuak dauzkagula aurrean, etorkizunera begira batez ere, datozen 2 urte hauetan, Singapurren egingo den kongresua prestatzen dugun bitartean, erronka horietan pentsatu beharko genuke. Nik esan nuke nahiko onak garela gauzak antolatzeko orduan, adinekoei parte hartzen usteko momentuan, baina behar falta zaigu beste esparru batzuetan. Adibidez, gure historia kontatzea, behar da gurekin ados ez dauden pertsonei, edo egiten dugunaren garrantzia ikusten ez dutenei, gure esperientziak kontatzea. Eta modu estrategikoan pentsatu beharko genuke, etorkizunean zer egingo dugun, non bilatuko ditugu aliatuak. Hori Kristinak ere esaten du askotan. Egiten dugun guztia inklusiboa izango dela bermatzeko. Pertsonak batu egingo dituen zerbait. Ni Dublingo kongresuan egon nintzen, 2011an esan didate, denbora asko pasatu da, egia, nik oso ondo pasatu nuen, Dublinen, aurkezpen oso onak egin ziren, ni entzule egon nintzen, eta gauza zoragarriak egitu zituzten pertsonak ezagutu nituen, oso ondo pasatu nuen, hainbat jenderekin, kantatzen ere bai, edaten ere bai, batzuetan. Hau diot, zeren halako kongresu batera joaten zarenean, ez duzu, benetan, ahazten, esperientzia hori beti geratzen da, zure baitan, beti gogoratzen dugu zer edo zer. Badago bat, halako damu sentsazioa ematen didana, eta hain zuzen ere da, COVID-ak eten zuela egiten ari ginen lana. Eta tamalgarria izan zen, bai, noski. Bai nik eta bai Kristinek asko hitz egin dugu, Zoom bidez, eta oso ondo dago horrela egitea gauzak. Baina askoz ere hobea da elkarren aurrez aurre egon alizatea, behar da ur minerala partekatzen edo beste edo zer, eta bataila zaurrei buruz hitz egitea hori faltan botatzen dut onelako kongresu presentzialak ez daudenen. Espero dut etorkizunean aukera gehiago ekiko ditugula gure lanaren alderdi humanoak landu alizateko. Azken gauza bat esan nahiko nuke. Txantxa moduko bat da, gure lantaldean askotan egiten duguna. Batek dio, txantxa bat kontatu behar duzu, pixka bat graziosoagoa izateko, behar da, entzuten diatenek pentsatzen dutelago aspergarri nahi zela. Zerbait kontatuko ez dut, goizean esnatu naiz, oso zoriontsu, Ingalaterrak atzo 4-2 irabazi zuelako, sentitzen du kroaziarren bat baldin badago, baina atzo irabazi genuen futbol partida. Ezagit zuek berdin sentituko zareten, ni noiko urduri sentitzen naiz atzo emaztearekin, hitz genuen, bera Irlandarra denez, berdin zion nork irabazten zuen. Tanik esan nion, urduri nago, panel bat daukagu hainbat hizkuntzatan, interpreteak, eta berak esan zian,
Aizu, urte daramatzazu aurkezpen berbera ematen, zergatik zaude urduri? Bueno, espero dut aurkezpen ona izango zela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Paul. Osoko bilkura hau, aukera bat da zauen ideiak ere entzun ahal izateko, ideia horiek errepikatuko ditugulako. Beraz, eskerrik asko goizean parte hartu duten guztiei, eztabaida taldetan parte hartu duzuenei, zuen ideiak partekatzegatik, besten ideiak kuestionatzegatik, eta bar, talde zoragarri bat eduki dugu, txostengilenak, apunteak hartu dituzte, eta gero bazkaria bitartean laburutu dute goizan egindako lana. Beraz, joango gara galderaz galdera. Lehendabizi, fonekari eskatuko diot, lehen taldea. Saiatu gaitezen lehen debizeko galderari erantzuten. Zerk funtzionatu du ondo markoan? Hemen beraz, talde honetan, zazpi taldetan egin denaren laburpena entzungo dugu. Eskerrik asko, Kristina, hemen gelituko naiz, ahola espadizue, atsegin handia da niretzat, gure konklusioetako batzuk aurkeztea. Laburpen bat da, noski, zazpi taldeetan esan diren gauzei buruz. Ni batez ere lau gai nagusitan zentratuko naiz. Hasteko, ikuspegi egituratu baina malgua. Horrek laguntza handia ematen die udalerriei marko hau beraien testu inguruetara egokitzeko egitura komon bat mantenduz. Ordan hasi behar da, oraingo egoerarekin eta gero epe laburreko helburu batekin. Baita epe luzeko helburu batekin edozein izan da abiapuntua ere. Beraz, horretarako malgutasuna behar da. Domeinuei dagokienez, hau puntu indartsu bezala identifikatu da, baina erronka batzuk ere baditu, eta horiek dira azpimarratu direnak. Bigarren puntu garrantzitsu bat, izan da zerkako ikuspegi holistiko bat. Konpartimendu estankoak apurtzeko, zahartzea gai multidimensionala da, osasunetik arontzago doa eta hainbat sektoreri eragiten die, zerbitzu sozialak, garraioa, etxebizitza eta beste asko. Hainbat eragile jartzen ditu mahai beraren inguruan ikuspegi partekatu bat osatzeko eta lehentasunak markatzeko. Ni egon nahi zen taldean, azpimarratu da baita ere nolako poztasuna sortzen duen maila lokalean, eta hori aldaketarako motore garrantzitsua da. Batzuek esan dute behar da aprobetxatu beharko litzatekela postbide hori, kutsagarria delako pertsona gehiagorengana iritsi ahal izateko. Hirugarren puntu indartsua betik gorako diseinua, diseinu parte hartzailea da. Hain zuzen ere, adineko pertsonek modu aktiboan parte har dezaten, konfiantza sortzen lagunduz, eta sentsazioarekin egiten den lan guztia beraiei ongi dagokiela baita ere. Beste gauza bat gehiago, markoari dagokionez, markoak sare lana eta ezagutzen elkartrukea errazten du, bai maila lokalean eta bai maila globalean ere. Hiri eta udalerriak azken batean marko berbera erabiltzen ari dira eta horrela errazago da partekatzea norberaren praktika onak eta batzuk besteengandik errazago ikas dezakete. Askok azpimarratu dute kongresu hau informazio eta inspirazio iturri oso ona izan dela. Eta gure sarea
aurrera bide motore bezala identifikatu dute. Beste puntu indartsu batzuk, labur, ikusgarritasuna eta sustapena. Hau da, marko honek adineko belaunaldien ikusgarritasuna handitzen du, agenda publikoan eta aukera ematen die parte hartze aktiboa edukitzeko. Beraz, zahartzea ez da gai sektorial bat, baizik eta lehentasun bat gizarte osoarentzat. Beste puntu indartsu bat, konpromiso politiko indartsua izan beharra da, hain zuzen ere, sare globalaren laguntzarekin eta beste sare lokal edo regional batzuen laguntzarekin. Kontua da beti ere horiek lerrokatuta egotea. Beste puntu garrantzitsu bat, politikarientzako tresna praktikoak dira, markoa azken baten tresna praktiko bat delako, bide horri bat ematen duena, abiapuntu bat azken batean eztabaida edo elkarrizketa baterako. Beste puntu indartsu baina aldi berean erronka den bat, sarearen markarekin zerikusia duena da. Marka bakarra dugu eta beraz helburu bakarra eta lehentasun berberak eta horrek asko laguntzen du ikusgarritasuna lortzen. Denok ados gaude, markoak puntu indartsu asko dituela, horregatik gaude hemen, eta iruditzen zaigu potentzial handia daukala. Nik uste dut oso eztabaida interesgarriak eta beratsak eduki ditugula puntu indartsuei buruz. Tira guazen hurrengo galderara. Mari Balot, Aliza Baf, dauzkagu. Berak ere, laburpen bat egingo du. Bigarren galdera, zein dira markoaren erronka nagusiak? Eskerrik asko, Kristian, frantsesez izango dut. Eta nire lagunak gero ingelesez. 3 gauza aipatuko nituzke. Batetik, ikuspegi honekin konpromisoa hartzea programa bati ekiteko eta iraunkortasuna bermatu ahal izateko. Konprometitu ahal izateko geure buruarekin sinestuta egon behar dugu. Sinestuta eduki behar dugu indarra badugula eraldaketak lortzeko. Batzuetan konfiantza falta zaigu, zalantzak ditugu gure gaitasunari buruz. Horregatik beharrezkoa da sare baten laguntza izatea udalerrien aldetik edo konprometituta dagoen jendearen aldetik. Zerren batzuetan aukerak pasatzen uzten ditugu, behin udalerriak konprometituta daudenean eta ekintza plan bat daukatenean, erronka hori praktikara eramatea da. Eta gauzak praktikara eraman behar baditugu, noski diferentziak egon daitezke planifikatu dugunaren eta egiten dugunaren artean. Eta askotan, ez dugu pentsatu behar hori porrota denik. Azken batean ikasten ari gara. Eta askotan hori dokumentatu behar dugu. Gero hortik ikasi ahal izateko. Eta horrela, hobeto erantzun ahal izateko dauden beharrei. 3. puntu bat, iraunkortasuna denboran zehar. Batzuetan jendeak kezkatzen da ekintzak oso galkorrak edo iraupen gutxikoak izaten direla. Erronka bat batez ere boronduta politikoa da. Badakigu politikariak badatozela eta badoazela, baina gobernu desberdinetan lan egiten dutenek, hor gobernu horiek jarraitzen dute, beraz kontua da bermatzea ekinbide hauek nola iraun dezaketen denboran zehar eta tinko eta irmo jarraitzea hauteskundeen gainetik ere bai. Jakina instituzionalizazioa da behar dena gure azpiegituren instituzionalizazioa. Beste puntu bat da programa hau testuinguru desberdinetara egokitzeko daukan gaitasuna. Goizean ikusi dugu Espainiako udalerri txiki horretaz hitz egin digutanean,
ikusi dugu, gaurko modeluak malgua eta egokitzeko modukoa izan behar duela, eskualde erruraletan lan egiteko, baina baita hirietan ere. Noski, desberdintasun multietnikoak egon daitezke, edo soziokulturalak. Kontua da mundu guztiaren beharrak ase ahal izatea, eta malguak izaten ikastea. Horretarako, batzuetan esaten dugu. Bestei entzun behar diegula, bai funtzionatu duten eta ez duten gauzai buruz. Barkatu, ordenagailuaren erortzen ari zait. Azken puntua da nola jarraitu parte hartzea sustatzen, inklusioa nola bultzatu. Eta noski horretarako adineko pertsonen konpromiso sakona behar da. Egia da leku batzuetan oraindik zaila izaten da adineko pertsonak konbentzitzea. Nik uste dut lehentasuna eman behar zaiela hain zuzen ere adinekoen iritziari eta hitzari. Baina horretarako belaunaldi arteko tasun hitza behar dugu. Horrela ikuspegi desberdinak atera ahal izateko eta inklusioa bermatu. Ingurune desberdinetan bizi direnen inklusioa noski. Baita genero desberdinak, talde minoritarioak, hori aberastasuna da, azken batean. Denek egon behar dute inkluiturik ekinbide honetan. Frantsesez entzun dizuen bitartean gogoratu naiz, Quebeceko frantsesa ulertzen dudala, Quebeceko kongresuan egon nintzelako, hain zuzen ere. Hizkuntzan iztasunaren bitartez, inklusioa ere egin daiteke, hemen komunitate asko, herrialde asko daude hemen, eta behar bada erabiltzen dugun hizkuntzak ere badu zerikusirik inklusioa lortu ahal izateko, hori ere erronka bat izan daiteke eta pentsatu beharko dugu. Behar bat teknologia berriak erabili ahalko ditugu, hori arazorik konpontzeko, ez dakit. Bide bat ez, interpretein eskertu nahi diet egiten ari diren lana. Gure taldean esan da, adibidez, komunitate launkoiak nahi ditugula adineko personentzat. Helburua noski da gaitasuna lortzea, dauden oztopoak gainditzea, eta hiri bakoitzaren errealitatera egokituz. Nik uste sarea, tresna oso interesgarria dela, egia da mugak ere badituela, noski. Oro, ara giza baliabide gutxi izaten ditugu. Beste puntu bat atera da, gure taldean, eta da praktikak partekatzea oso gauza inspiratzailea dela. Hori egun hauetan ere ikusi dugu, hemen Donostian. Garrantzitsua da noski, baina irekita egon behar dugu baita ere, edo prest egon behar dugu egiten ditugun akatsetatik ikasteko. Horrela, urrutiago iritsi gaitezke eta elkarrizketa konfiantzazkoak eduki ditzakegu sarean. Gauzak lasaitasunez partekatu ahal izateko eta esateko begira honek ez digu oso ondo funtzionatu, ez egin hori. Nik uste dut hori esan beharra dagoela. Benetan asko lagundu diezagukelako gauzak hobeto eta azkarrago egiten.
Orain esatera noana behar bada ez dago oso lotuta, baina badaude zailtasun batzuk, etiketa, label, zigilu eta gauza hauekin guztiekin. Hau da, badaude logo eta label eta izendapen asko eta badaude elkarrekin lehian daudela. Nik uste dut lagunkoi izateak gauza asko implikatzen dituela, ez gauza bakar isolatu bat. Horretarako lan egiten dugunean beste alderdi batzuetarako ere ekarpen handiak egiten ari gara eta horrekin konektatu beharko genuke. Eta batez ere azpimarratu udalerriei komunikatzen diegun guztia, maila politikoan, edo gizarte zibilari. Ezin gara isolatu. Batu dezagun pertsona guztien lana, horrela gehiagorengana iritsiko gara. Ekinbide guztiak batera sartuz giza eskubide mailan adibidez. Beste gai bat landu dugu taldean, da ekintza lagunkoiak batez ere maila lokalean egiten direla. Eta beste lekuetan egiten dena entzutea oso inspiratzailea da. Baina batzuetan ez da erraza izaten koherentzia lortzea modu vertikalean, hau da naziotik eskualdetara eta eskualdeetatik udalerrietara. Behar da, udalerri mailan egiten dugunak ez du maila nazionalekoaren apoioa. Hala izango balitz gauzak hobeto aterako lirateke, segurazki. Adibidez, egon daitezken desberdintasunak edo desberdinkeriak konpontzen saiatu gintezke horrela. Eta taldean baitare eredua hitz egin dugu. Baditu urte batzuk, oso kontzeptualizazio berezia dauka, eta egoera sozioekonomikoa eta ingurumen mailakoa ere aldatuz joan da. Kontzeptuak ere bai aldatuz joan dira. Zahartzea bera ere modu desberdinean ikusten da, orain. Arazo klimatikoak ere bai. Behar bada, ez gaude hasierako marko berberean, gauzak evoluzionatu egin dira eta horretaz ere hitz egin beharko genuke. Ikusi beharko genuken gai hauek guztiak nola evoluzionatzen duten. Eskerrik asko. Yeah, thank you, Mari and Lisa. Certainly in the group that Eskerrik asko biei. Benetan, eztabaida bizia egon da, batez ere erronkei buruz. Orain, hitza eman nahiko nioke beste pertsona bati hirugarren galderari buruz erantzuteko, zertan zentratu behar dugu etorkizunean. Not Hassana, Fatima, biek hitz egingo dute. Eskerrik asko, niretzatera ohore handia da, hemen egotea. Guk sentsazioa daukagu bi sektoretan lan egin behar dugula, berbada aplikazio praktikoen ikuspegitik. Gure eztabaidan ikusi dugu mugimendu hau oso indartsua dela, oso esanguratsua, oso baliotsua ere bai, oso praktikoa. Inklusio handiagoa lortzeko aukera ematen digula. Eta hori esan eta gero, badira lehentasunak, tresnak behar ditugu, gidak behar ditugu, gidalarroak. Hiri lagunkoiagoak lortu nahi olin baitugu, ez zitu zertan zerotik abiatu. Egin diren gauzak aprobetxatu beharko ditugu, tresna horiek egokitu bakoitzaren testu ingurura.
Hor sartu daitezke materialak, giza baliabideak, bazkide berriekin partekatu daitezke horiek denak, bakoitzak bere testuingurura egokitzeko gero. Bestalde ondo legoke, halako leihatila bakar moduko bat edukitzea, hau da leku jakin bat laguntza eskatzeko. Hor gidale erroak, adibideak eta baliabideak leku bakarrean zentratuta laguntza behar dugunean, hori behar badakide berrientzat oso ondo legoke. Gure taldean adibidez iradoki da praktika onak zehaztasun gehiagorekin partekatu beharko liratekeela behar bada argitaratu. Eta noski akatsetatik ikasi hori asko azpimarratu da. Ez bakarrik erakutsi ondo funtzionatzen duena, baina baita ondo funtzionatzen ez duena ere. Gero mentorizazio sistema bat ere ipini beharko litzateke martxan, hiri eta herri desberdinetatik gatoz, elkarte desberdinetatik. Nik uste dut behar dugula mentoria sistema bat norbere esperientziak trukatu ahal izateko. Egin daitezke bizitaldiak paren arteko elkartrukeak egiteko. Behar da gai berriak eztabaidatu ere bai. Gero behar da egitura desberdin bat ere beharko genuke maila globalean, beste mailetan laguntzeko modukoa izan daitekeena. Gain egitura honek lagunduko liguke hobeto komunikatzen, aukerak sortzen eta abar. Noski horretarako pertsonal gehiago behar da. Espero dut pertsonal gehiago lortuko dugula, itxaropena bintzat badugu. Egia da lan zoragarria egiten ari zaretela, baina pertsona gehiago behar ditugu. Beste lehentasun bat da inklusioa edukitzen beti ere mugimenduaren erdigunean. Bertan lagunkoiak izan nahi badugu, pertsona guztientzat izan behar da. Eta markoa hau oso erreminta ahaltsua izan daiteke kide guztientzat, politikoekin hitz egiteko adibidez. Zergatik erakusten duelako nola komunitatu bat batu daitekeen eta onura atera dezakeen komunitate osoak. Eta horrela noski finantzak eta gehiago ere lortu liteke. Bestalde, esan dugu adineko pertsonek aukerako behar dutela maila guztietan hitz egiteko, bai maila nazionalean, regionalean eta maila lokalean ere bai. Noski ordezkaritza desberdina izan behar da, anitza izan behar da, ez du zertan adineko pertsona bakar bat besteen izenean hitz egingo duena, aniztasuna islatu behar da. Beste lehentasun bat, adinkeriaren kontra borrokatzea izango litzateke. Horretarako, erabiltzaileengan jarri beharko genuke arreta. Udal mailako erakundeek obligazioa dute adineko pertsonentzat lan egiteko. Eta adineko pertsonek
ezagutu behar dituzte, beraien eskubideak eta beraien balioa ere bai, adibide asko eman dira hemen. Bestalde, adinkeraren kontrako borroka lantokietan ere sartu behar da, aprobetxatu adineko personen gaitasuna eta ezagutzak, pentsatu da, omen egin litekele adinekoentzako batzar bat, gazteentzat dagoen bezala, beraien ahotsa ezagutu ahal izateko, hain zuzen ere. Bestalde, belaunaldien arteko parte hartzea bultzatu behar da. Gazteak ere txertatuz, ez dago zertan gatazkarik egon belaunaldien artean. Gehiago, baliabideak banatu, baliabideak eta baita boterea ere, belaunaldi desbainen artean. Honekin bukatuko dut eta nire lagunari pasatuko diot mikrofonoa. Gure taldean ere oso eztabaida sakona egin da. Adibidez, aipatu dugu, erronkak daudenean parte hartzaileek konponbideak ere ematen dizkigutela, ez bakarrik arazoak. Hizkuntzan iztasunari dagokionez, batez ere hegoalde globalaren parte hartzeari dagokionez, gure taldean esan da, sarea irisgarriagoa egin behar dela ingelesa hitzeketen ez duten personentzat, batez ere frantses hiztunentzat edo hegoalde globaleko personentzat, adimen artifizialak behar da lagundu gaitzake, itzulpenak egiten. Nazioarteko kongresua oso garrantzitsua da, oso garbi daukagu, baina oso garesti izan daiteke diru sarrera gutxi daukaten herrientzat. Horregatik taldean laguntza gehiago eskatu da, hegoalde globalari emateko, haren ordezkariek ere aukera izan dezaten kongreso hauetara etortzeko. Horrela hobeto ulertuko da nolako oztopo strukturalak dauden. Finantzak eta noski arazo larria da, oso handia. Denok nahi dugu, jakina, hiri lagunkoiak lortu eta horretarako berbada funts bat sortu liteke baliabide gehiago eman ahal izateko. Esaten da zaila izaten dela eragile desberdinen bitartez gauzak egitea eta horregatik iradokitzen da lankidetza publiko pribatuaren bitartez egin litekela lana, finantzaketak lortzeko bide desberdinak identifikatu ahal izateko, baina hau dena ez da ikusi behar koste bat balitz bezala bakarrik. Batez ere inbertsio bat dela ulertu behar dugu, bai maila nazionalean, bai regionalean eta bai maila lokalean ere. Finantzaketari daukenez, hori da guztia, monitorizazioaz eta ebaluazioaz ere hitz egin dugu. Nik uste dut adierazleak partekatu beharko genukela eta baita behar da datuen plataforma bat, testuinguru desberdinetako datuak ezagutzeko, ebaluaketa gehiago ere behar dugu, datu desagregatu gehiago, ikerlan gehiago ere. Nik uste dut bideo horretan gehiago konprometitu beharko genukela. Eta noski ez bakarrik praktika onak partekatu, baita akatsak. Akatsetatik ikasi behar dugu, besten akatsetatik guk ere ez errepikatzeko. Jarraituko dut. Lan hau politika nazionaletan txertatu behar dugu, hobeto konektatuta egon beharko genuke estrategia eta plan nazionalekin.
behar da koordinazio nazional batek lagunduko lieke hiriei beraien ahaleginak lerrokatzeko gobernantza maila desberdinetan. Eta azpimarratu den beste gauza bat da ikuspegi holistikoagoa izan beharko lukeela, ez bakarrik beti gora, baina baita goitik behera ere bai, eta horrek egon beharko litzatekeela bi norabideen artean. Horrek ekintza lokalari lagunduko lieke. Bukatzera noa, elkartasuna sortu epe luzera begira. Hemen azpimarratu da adineko pertsonek beren komunitateen laguntza gehiago beharko dutela, gero eta gehiago, baina ez bakarrik azpiegitura eta zerbitzu mailan baizik eta baita ere kultura bat sortu behar da honen guztiaren gainean, elkartasunaren inguruan, eta horretarako noski prestakuntza behar da besteak beste, era honetako balioak edatu ahal izateko eta orain bai bukatzera noa, orekatu behar dugu gure ekintza epe luzeara begira, hau da, oreka lortu epe motzaren eta epe luzearen artean. Eraldaketa sakon bat behar dugulako, maila askotan, ordezkari politikoekin lan egiten dugunean, epe motzeko ikuspegia izaten da nagusi, baina epe luzeko ikuspegia ere beharrezkoa da. Honek denak erakusten du, sare honek inklusiboagoa izan behar duela, gehiago konektatu behar dugula politikarekin, elkartasunean oinarritu, ondo balatu behar dugu, egiten dugu guztia, entzun behar dugu elkarrengandik ikasi, gure mugimenduaren etorkizuna, ez da bakarrik proiektuen baitan, baina baita erantzunkizun partekatu baten baitan ere. Eskerrik asko. Bagenekien galdera honek informazio asko emango zigula. Benetan oso eztabaida berazgarria izan da, zorionak. Azken galderara pasatuko gara. Bero da, goizago bukatuko dugu, batek daki. Laugarren galdera hauxe da. Baliabide arazorik izango espaliz, edo mugarik izango espagenu, zer ekintza konkretu ingo genituzke adinekoekin lagunkoiak diren komunitateen lana aurrera eramateko. Elena Di Barrio, etorriko da, hizketara, galdera honi erantzutera, hobeto esan da. Hizkuntzan iztasinaz, hitz egiten ari garenez, hemen nago ni. Esan den guztia entzun dut, eta, esango nuke, ideia guztiak atera direla, laburpena izango litzateke, ze ekintza konkretu, lehenago esan den guztia, baina horietako puntu batzuk azpimarratu nahiko nituzke. Taldeen ondorio nagusienetako batzuk izan dira, adibidez, proiektu global bat martxan jartzea, esan nahi berri bat emateko zahartzeari eta dinkeria gainditzeko eta beste irudi bat emateko zahartzeari buruz. Nik hemengoekin izan dituan solosaldietan ikusi dugu idadismoarekin batez ere lan egin behar dugula, hau da, dinkeriaren kontra borrokatu behar dugula, estereotipo batzuk direlako, eta hori egitea ezinbestekoa da, zahartzearen esparruan lan egiten dugunontzat. Baina belaunaldi arteko begirada horrekin. Nik uste dut belaunaldiak helburu berberaren barruan batzeko aukera bat izan daitekeela. Orduan modu globalean lan egitea dinkeriaren inguruan, bestalde, hemen, Euskal Herrian, nire taldean euskera eta gaztelania zegoen, eta hor bildu gara Euskal Herriko asko, eta
Aipatu dugu ikuspegi desberdinetatik ari garela lan egiten, bizitza plenoa, bizi helburua eta hainbat gai ateraz, edo orain estrategi berri bat ere badago, bizi helburuaren gaia txertatuta dago, eta egon diren saio desberdinetan askotan entzun dut esaten ikuspegi hori txertatu behar dela, hau da bizitzaren helburua. Bizi helburua kontuan hartu behar dela. Esan da baita ere, estrategiak bultzatu behar direla, hiritartasun osoko hiritartasuna bultzatzeko. Beti ere errespetuan, dibertsitatean oinarrituta eta zaintzan ere bai. Nik uste dut hiritartasuna eskubide bat dela, jabetu behar gara, horretaz, nire taldean adibidez aipatu da, behar bada, heziketan sartu beharko litzatekeela, bai heziketa formalean eta informalean, nola bultzatu, nola erabili eskubide hori, parte hartzea nola bultzatu, eta hori ere atera da, saio guztietan zehar, adinekoen dibertsitatea kontuan izanik, hauskortasuna, dementziak. Nik uste dut erronka bat ere badela. Matia Institutuan adibidez, parte hartzen modu inklusiboa horietan zentratu nahi du gehiago, ikerlariekin lan eginez, baina baita komunikatzeko zailtasunak dauzkaten pertsonekin ere. Horretarako egokitu behar ditugu, dauzkagun tresnetako batzu, pertsona hauek benetan parte hartzeko aukera izan dezaten. Beste gauza bat ere aipatu da, nire taldean askotan errepikatu den gai bat da kanpaina publiko handi bat egin beharko litzatekeela, gure sareari buruz, ez gaituztelako ezagutzen, oso hiritarrek ez dute ondo ezagutzen, eta beraz kanal egokiak erabili behar ditugu, komunikabideak involukratu, sarearen berri zabaldu dadin. Bestalde, dauden beste ekinbide batzuekin lerrokatu behar dugu, hori aipatu da hemen, eta batek esan du sexiagoak izan beharko genukeela, batez ere aurrekontu lokaletan sartzeko aukera daukaten lekuetan ikusi nola lerrokatu eta nola sartu plan ondo-sendo hauetan. Ikasbideak eta akatsak partekatzea garrantzitsua da eta askotan aipatu denez ez dut errepikatuko. Evidentziak sortzea, ezagutza bezala, hori ere errepikatu da. Maila guztietako kapazitazioa ematea, maila guztietan aipatu da, bai adinekoak, bai erakundeak, nire taldean aipatu da baita ere eragin gehiago beharko genukela Latinoamerikan, baina baita eskualde batzuetan, non lagunkoitasuna ez dagoen hain zabalduta. Eta gero maila lokalean aipatu dira gauza batzuk konkretuagoak. Zahartzea etxean errazteko ekintzak, batez ere etxebizitzaren inguruan, garraioaren inguruan, laguntza behar duten pertsonen kasua batez ere azpimarratuz, laguntzak ibilgailu elektrikoak erosteko, mugikortasuna errazteko, adinekoentzako zentro komunitario gehiago ere reklamatzen dira, sare komunitariak indartzea, auzo bizitza indartzea, eta bukatzeko kontseilu edo aholku batzuk Singapurreko lagunentzat, datorren kongresura begira eskatu da beste aktore batzuk involukratzea, oraindik sartu ez direnak, adibidez, sarean sartu ez direnak alegia,
formatori buruz, espazio gehiago egotea, eztabaidatzeko, sakontzeko, edukiei buruz, emaitzak erakutsi ahal izatea, ebaluatu diren iniziatiben kasuan, finantzaketa ere bai, herrialde guztiek parte hartzeko aukera izan dezaten, aforoa ere zabaltzea. Antolakuntzan ibili garenok, hainbat dei, hainbat email jaso ditugu, pertsona askorengandik sartu nahi zuten, izena eman nahi zuten, baina ez da posible izan. Nik uste dut ahalik eta aukera gehien eman beharko liratekeela, noski mugak daude, baina nik uste dut ikasbideak partekatzea dela gauzarik garrantzitsuena. Beste gauza bat ere komentatu da nire taldean, eta Polek ere aipatu du hasieran, ilusioa mantentzea, lan egiteko txispa hori mantentzea, bizi poz eta gogo horrekin, eta ondo pasatzea egiten dugunarekin hori ezinbestekoa da, lanak aurrera jarraituko badu. Eskerrik asko. Benetan, txostengaileek egin duten lana, benetan ona izan dela esan nahiko nuke. Informazio hau guztia erabiliko da omeri laguntzeko hurrengo pausoak planifikatzeko. Hain zuzen ere, adinekoenkin lagunkoiak diren komunitateen planak hobetzeko. Informazio hau, oro bat, erabiliko dugu hurrengo kongresua planifikatzeko. 2028an egingo da, Singapurren. Horregatik oso interesgarria izan da, inbeste ahots entzutea. Eskerrik asko horregatik hain zuzen ere. Bukatu behar dugu, osoko bilkura hau bukatzeko. Ariketatxo bat eskatuko dizuegu. Aditz entzute aktibo ariketa bat. Pentsatzen duzuna partekatu ahal izateko. Esango dizuet nola egin behar duzuen. Laster eskatuko dizuegu aldameneko pertsona batekin. Banan erantzuteko ondoko galdera honi. Galdera da, zer egingo duzu datozen 80 egunetan komunitate lagunkoiagoak lortzeko. Zuetako bakoitzak pentsatu beharko du, zer egin dezakezuen, gauza bat bakarra. Egun hauetan behar da entzun eta inspiratzailea iruditu zaizuena. Pertsona batek erantzuna emango dute bestek entzun besterik ez. Eztabaidarik egin gabe, ez da beharrezkoa eztabaidarik egitea. Gauza oso indartsuak gertatu daitezke ondo entzuten dakigunean. Aldameneko pertsonak ez badu zure hizkuntza hitz egiten ez da gertatzen. Baina entzun, ulertzailea beste kontu bat izan daiteke. Besterik ez. 3 minutu emango dizkizuegu, bale? Erantzuteko eta erantzuna entzuteko. Erabaki norekin hitz egingo duzuen eta nork erantzungo duen. Gero, esango dizuet noiz bukatu.
fabulous. If you've had a turn responding to the question, can I ask that you now swap? Just swap, and if you're the person who was being listened to, now it's your turn to listen. So I'll again time 3 minutes, so it's time to swap. But it's great that people have got a lot to say. Yep. I noticed a mistake I made last one. Well, no, it was not. There's a road out. Okay. Bueno, nahikoa da, bukatzeko ordua da. Esan bezala, mundu guztia bukatzeko ordua da. Baina aurrean hizketan zaudeten horiek hitz eta pitz, mesedez, amaitu. Stephanie White, Manchesterkoa ikusten zaitut. Hor zaude oraindik hizketan, amaitu behar da, mesedez. Bueno, asko gelditzen da antza denez, hitz egiteko, edo hitz egiteko gogo handia daukazue. Denbora pixka bat betetzen ari naiz, 20 minutu inguru geratzen zaizkigulako, baina eskerrak eman nahiko nizkioke Kristinari.
bazkaritan nintzen gizon bakarra, emakume talde baten erdian, eta behar da horregatik esan diate parte hartzeko, eta honetan gizon bat gutxienez egon dadien. Saiatu garatena idazten, ezagutzen ez duen teknologia bat erabiliz, nego joan den mendean bizi naiz, teknologiari dagokienez, eta horrego naiz. Eta iruditu zait, jakintza eta energia konzentrazio handia geneukala, adinekoekiko lagunkoitasunaren inguruan, eta bezagit, bomba bat erori izan balitz momentu horretan, mugimendu guztia behar da bertan bera geratuko zen, talentu guztia galduko zelako, hori da pentsatu duana bazkari bitarteko bileran. Bueno, gauza simplea dirudi behar da, egin diren ideia guztiak laburtzea. Behar da erraza dirudi, baina ez da inondikan ere. Horregatik eskerrak eman nahi dizkiet txostengile guztiei eta baita entzule guztiei ere bai. Ikusten ari naizia norbaitek salbatuko nauen, esateko nahikoa da, bukatu dugu, oso aspergarria zara, pertsona berriak igoko dira, ea norbait datorren, ni salbatzera, ez? Bueno, orduan, bagoaz eta ikusiko dugu zer gertatzen. Eskerrik asko guztiei.